eskola bat baino gehiago da. Eskola bat baino gehiago da ze behar oso ezberdina erantzuten dien erakunde bat delako. Palanka eragile bezala, eskualdeko palanka eragile bezala ikusten ditugu. Ez bakarrik teknologikoki, baizik eta gizarteak behar duen balioak eta ere landuaz. Ezin die alde desberdinetatik jun. Innovazio alorra landu behar da, teknologi berrietan sartu behar da, eta teknologi berri horiekin ezagutzaren transmisioa egin behar da. Eta hor dago gako importante bat. Bai gure ikasleak lehiakorrak izateko eta enpresai eskaintzeko lehiakotasun hori. Mila 1987 urtean inguruan gutxi gora bera, komunitate mailan eta baiara mailan egon zan hor reflexio bat, pixka bat nahi zan eskaintza haundiegi ez egolak hori berrantolatu eta bestaldetik lanbide heziketari irtenbide bat eman. Eskualden gaztedi mantentzeko eta jende gazteek ospa ez eitiko eta heziketa profesionalak enpresak eta zeukaten beharra erantzun desgainia zeukaten premia indartu beharra, hobetu beharra eta aurrea begira sendotu beharra baita ere. En ese contexto generamos una comisión de trabajo dentro de la Mancomunidad que me tocó presidir. Eta orduan hizkuntzan politika izan zen, ez, haure bilatu hartzala gehienez goierriko ordizen dagoen eskola profesionaletik, eta amengoa pixkanaka uzten jongo ziela. Eta guk horren erabat kontra. El Departamento de Educación, en la persona del consejero Ignacio Oliveri, nos dio el impulso suficiente para poder tener un punto de partida para arrancar. Nik esango nuke hemen egin zala babes handi batekin, laguntza handi batekin, eta instituzioak eta gu benetan elkar lan polit bat eta on bat egin genuela. Todo ello hizo que culminara en el año 96 con una firma de convenios en el Ayuntamiento de Urretxu, para mí un día histórico en lo personal. 96an hasi ginen, oporra baino lehentxego, ia hau prestatzen, 96an hemen lehenengo kursoa heziketa profesionalen mailan emateko. Datu bat garrantzitsua dana guretzako eta gure ikasleek daukaten empleabilitate maila. Oso zenbaki altutan gaude, oso ikasle gutxi dauzkagu lanpoltsan. Interesante dira, ja ikusi genuela beharra, enpresako ezagutza eta gure ezagutzaren arteko erlazio bat sortzea eta ja urte asko dira proiektuak gauzatzen ditugula enpresatan. Oso gune garrantzitsua da Google guretzat. Guai gehalako pixkanaka teknologi berriak sartzen eta horrek behar batzuk sortzen dizkigu, bai formakuntza aldetik eta baita behar tekniko batzuk. Eta adibidez eskola da gutzako da referentzi importante bat, honia deitu eta edozein gizka baldin baukeu, azaltzen diegu. Bertako instalazioak ikusiz, ze ekipo dauzkaten eta igual buelta bat eman eta ez da, hau igual erabili dezakete, ez dakizte proba behar nona eta ez nekila nola egin. Ze hor bi atal oso garrantzitsu jotzen ditugu. Bat, enpresari behar duten formakuntzari eta beste alde batetik. Baiaran langabetuen edo ez ohiko egoeran dauden jende horri. La gente tiene que ser consciente de que cuando vienen adversidades, ¿no? Pues hay que saber levantarse, ¿no? Pero tienes que saber que hay herramientas en tu mano que las puedes utilizar para intentar cambiarlo, levantarte y seguir adelante. Y la formación para el empleo es una herramienta para ello.
Lanbide Heziketa Euskadin eta batipat Gipuzkoan erreferentekea mundu zabalean. Horrek esan nahi du, orain arte gauzak ondo egin direla. Eta zergatik egin dira ondo? Besteak beste, lanbide heziketa oso gertu egondalako errealitatetik, enpresaren errealitatetik. Oso gertu egonda etorkizuneko ekonomia nondik norako horretan joera horiek oso ondo aztertu dituelako betidanik. Estos 25 años, ¿no?, de trabajo que ha tenido UGLE en su desarrollo, el salto cualitativo tan grande que ha dado de ser un instituto de secundaria postobligatoria con bachiller y ciclos formativos de formación profesional a ser en la actualidad un centro integrado de formación profesional, uno de nuestros centros más importantes, ¿no? Dentro de los 68 que tenemos, pues juega un papel realmente importante liderando en su comarca. UGLEkaz harremanak estuak aspalditik eta erronka askotan bide lagun eta nik ezaugarri horiek Urola Garaiko lanbide eskolan ikusten ditut. Eta beste ezaugarri bat, atentzioa deitzen duena baita ere, esango nuke eskualdearekin oso lotura estua daukazula eta hori zeituen ikusten da. Bailara honetan, 1988an sortu zen Urola Garaiko mankomunitatea, eta beraz, udalok 34 urte daramagu, elkarlane horretan. Esan dezagun, milaka langileko enpresak eduki ditu zonalden, eta hori dana desagertu inda, eta berriz hori sare hori jostea evoluzio sakon bada. Eta eskolan ikuste jakin izan dola horrekin batera juten. Enpresekin, gazte jendearekin, eta gero inkluso langabezian dagoen sektore horrekin harreman guzti hori ikusten dugu egoera zein dan, egunerokotasun fitxa edo diagnostiko argazki hori zein dan. 25 urte hauetan begiratu besterik ez dago ze enpresa sortu diran, zer egiten duten, ze behar dauzkaten, eskolak ere zer lortu du, ez bakarrik instituzioekin harreman bat, nik asko azpimarratzen dut enpresekin zer nolako harremana izatea lortu duten. UGLE eskualdeko baliabide oso garrantzitsua eta estrategikoa da. Azken baten, industriarekin lotutako ezagutza sortzen eta zabaltzen duen erakundea dalako. Dena dakigula etorkizuna oso konplexua izango dela eta ikusten dugulako azkeneko 10 urtetan gauza nola aldatu diren eta abiadura hori iaia gainditzen du gure egokitzeko gaitasuna. Baina aldi beran ikusten dugu, UGLE bide horretan fin dijoala eta gure helburua izan behar du egokitzeko gaitasun hori ez galtzea. Ez da erresa, baina jakin eta ikusi arazi behar dugu gure ikaslei eta etorkizun langilei ikusi arazi behar dugu bizitza guztietan bako dutela ikasten.